Hau da hizkuntza bat ikasteko modurik azkarrena eta errezena. Edozein hizkuntzarako funtzionatzen du. Ez dago gramatikak ikasi beharrik eta ez dago teoriaik ikasi beharrik. Hiru gauza bakarrik behar dira. Esaldi asko ikasi, hizkuntza asko entzun eta hizkuntza asko hitz egin. Eta hiru gauza hauek egiteko eraik azkarrena eta errezena eta bakarrik klasetara joan gabe edo hizkuntza horren hiztunekin hitz egin beharrik gabe, hiztunekin hitz egitea ondo dago eta laguntzen du, baina hasieran oso zaila da, ez baldin badakizu nahikoa eta ez badaukazu konfiantzarik hitz egiteko. Orduan hasteko erarik errezena, hau da. Bakarrik egin dezakezu etxean, ordenagailu batekin edo telefonarekin. Horrelako zerrenda bat hartu, saldiena, honek konkretuki 300 galdera dauzka, 300 galdera ezberdin, erantzun sinpleekin, eta egoera edo konversazio gai gehienetarako esaldiak dauzka. Ez du esan nahi hau ikasita bakarrik, edozen gauzataz ondo hitz egiteko emango dizunik, baino nahikoa da hitz egiten hasteko. Lehenengo gauza horrelako zerrenda behar duzu. Audiorekin. Oso erreza da, behin esaldiak izandakoan hartu, kopiatu, eta text-to-speech TTS programa batekin, eta pilo bat daude, audio bat atera hauena, MP3 formatoan, eta behin da berriz entzun. Orduan, behin audio eta testu izandakoan, eta itzulpenarekin, egin barrazun lehenengo gauza da, esaldi hauek behin da berriz errepikatu. Jarri audioa martxan, eta entzun eta irakurri aldi berean. Eta orduan, pronunziazio ikasten hasten zera. Eta hori egin behar duzu hasieratik bukerara. Orduan, hemen, konkretuk zerrenda hontan, 600... Usted, 600? Bai, 600 esaldi daude, hau izango da, ordu erdi bat, baina askoz gehiago ez da izango, audioa. Orduan, egunero, hasieratik bukerara entzun eta irakurri aldi berean. Eta zerbait ulertzen ez dezunean, eskubiko kolumnan begiratuz esan nahi duen, eta jazta. Eta lehenengo bueltan, inglesez dano dakigu pixka bat dela, baina beste hizkuntza bat balitz, lehenengo bueltan ez dezu asko ulertuko, bigarren bueltan gehiago ulertuko dezu, hirugarren gehiago, eta 10 bat buelta mandakoan, eta esan da bezala, ordu erdiko audio bat, aste beten 10 buelta ematen diozu. Irakurri eta entzute bakarri da. 10 bat buelta emandakoan ja nahiko ondo ulertuko dezu ze esan nahi duen. Eta gainera gero audio horiek, entzuten bat juzu, egunean zer, lana bidan eta gero etxerakoan, edo korrika jairtzerakoan, da horrelako gauzak, oso azkar zerrendako esaldi guztiak nahiko ondo ulertuko dituzu. Ez esan nahi, erabiltzeko moduan izango zareniko hendik, ze ulertzea eta hitz egitea ez dia gauza berdina, baino ja emango dizu pixkat ulertzeko. Eta gero, hasi behar dezuna da, esaldi horiek altuan errepikatzen. Behin ulertzen dituzunean, behin entzun eta irakurri dezakezunean aldi berean, begiratu gabe asko esan nahi duten, eta badakizunean gutxi gora bera pronunziazioa nola funtzionatzen duen. Eta pronunziazioa jende asko inglesarekin bizi guztia ikasten eta kosta egin zaio jendei asko. Soluzioa horrena da entzun eta irakurri aldi berean esaldi berdinak behin da berriz. Eta azkenean esaldi bat 5, 10, 20 aldiz entzun dezunean esaldi berdina, aurrean dezula testua, azkenean zuk esatekoan ere oskera hartzen diozu eta astentza pixka bat badakizu nola esan behar dezun. Asko errepikatu badezu. Orduan, behin nahiko aldiz entzun eta irakurri dezunean da ondo lertzen dezunean, orduan hasi behar dezu entzun eta irakurri aldi berean eta altuan esaten. Entzuten dezunean, altuan errepikatu behar dezu dena. Eta basiran kostatzen da, baino asko egiten badezu behin da berriz, egunero ordu laurde bat, ordu erdi bat, entzun eta altuan errepikatzen, gehiagotan ikusi dituzun esaldiak. Gero egin dezakezu, baita serieekin edo pelikulekin, baina hasiera batean
zure esaldi zerrenda behin da berriz. Ondo ikasi arte eta ondo errez esateko moduan izan arte. Eta hori da dana. Behin da berriz egiten sei hori, esaldi berdinak, behin da berriz entzun, irakurri eta altuan errepikatu, behin da berriz, eta momentu batean ja hainbeste errepikapen izango dituzu, eta normalean hau, hizkuntzaren arabera da, baina 20.000, 30.000 errepikapenekin, eta asko ematen du, baina 1000 errepikapen ordu eta baino gutxiago dira, orduan ez da enbeste. 20.000, 30.000 errepikapenekin hizkuntza bat, oso zaila ezten hizkuntza bat, ja nahiko ondo hitz egiteko moduan egongo zera. Nahiko ondo esan edet, gutxienez konversazio motxetan pixka bat hitz egiteko. Jende gehienak lortzen duena baino gehiago dela, ja. Gero hortik ondo hitz egitera, ja, praktika gehiago dago. Baina hitz egiten hasteko hau bakarrik behar da. Esaldi zerrenda bat, testu eta audioekin eta itzulpenarekin, eta errepikapen asko. Eta hori da dana. Honekin bakarrik, eta hau inglesa da, baina hau frantsesarekin, edo, bueno, ja, zesanik ez, portugesa, edo italianoa, edo katalana, edo beste batzuk ere bai. Ja, bale, azte magaitz egiten, ez dakit, rusiera, edo praktika gehiago beharko duzu, baina hitz egiten hasteko pixka bat, egoera gehienetarako balio duten esaldiak hartu, eta horrelako zerrenda bat oso erreza da egitea, edo bilatzea, edo hartu nereak nahi badezue, 500, 600, 1000 esaldi horrelakoak, errepikapen mordo bat, eta 20-30 ordutan, gutxi gora bera hitz egiteko ematen dizu. Eta hortik aurrera ja asko zerrezagoa da, hobetzen jarraitzea, ze egin behar dezun guztia da, egitan hitz egin, konversazioak gerozta luzeagoak izan jendearekin, eta ja, gauza interesgarriak ikusten edo entzuten hasi. Baina, bueno, horretara iritsi egin behar da aurrena, eta jende gehiena ez da hori egiteko gai izatera iristen, eta hau egitea oso aspergarria da ziren, baina maila hortara behin hizkuntza erabiliz eta gustora erabiliz jendearekin hitz egiten eta gauzak ikusten erabilera maila hortara iritsi ahal izateko moduik azkarrena eta errezen hau da. Aspergarria da, baina funtzionatzen du.